Bueno, da hemen dugu, aurten jadeko zozketan autoaren irabazle izan den Agustin Duran, mundakarra bera, nahiz eta orain dela urte askotatik ona, Durangon bizi dan. Bueno, Agustin, ez dakit boleto asko irabazi duzu izan duzuzan aurtengo jadeko zozketarako, Erosi dut 12 boleto. eta ganera, uste dut urtero badira 16 urte hemen bizi zarela, da urtero erosten duzuzela, ezta? Bai, urte guztietan erosten dut. Eta sorpresa handia izan zen, bueno, ikusi zendunean irozitako txartel bat auto irabazleari zegokiola, Bai, sorpresa izugarri bat izen zen, bai. eta pozgarria bai, klaro. Bai, nire bai. Eta zer egingo duzu, autoagaz? Auto nire Andrearentzat da, ez da gure urten hemen, baina Glori nire Andrearentzat da. Beraz, esan lehiku autoa ganera behar zenutela. Bai, beste bat kendu diu, Ford Fiesta bat, sar bat, eta ondo dator kotxe barrize. Erto, Agustin, zorionak eta urrengo urtean behirozteko asmori bai, boletorik? Urte guztietan erosi bihot ondino. Zorionak. Bai, zuri, eskerrik asko, agur.